Bueno, ba, kultura eragile askorentzat Euskal Estatua sortzeko arrazoi nagusia izango litzateke euskara suspertzea. Eta gaur egun ez dute argi ikusten hori lortuko denik badauden joerak ikusita. Hortaz, ez diote lehentasun estrategikorik ematen estatu proiektuari. Hau da, eurentzat, estatuak izan beharko luke batez ere tresna bat. Tresna bat, euskal hiztunen komunitatea babesteko.